Esate duten Euskal izan zen garaia ikan olenote kriston errotapila, erozina. Daugat hemen nola zen, eta irriua hori pasatzen zen azpitikan, eta urak egiten zuen indarragin soinu bat. Eta han bertan positzen zen jaioa gehiak altxatu eta pum ikiten joten zen ura. Goikorrota yo creo que es un elemento patrimonial de primer orden con muchos valores paisajísticos, etnográficos, culturales, hidráulicos, arquitectónicos. Goikorrota azken finean da Hondarribiko altxor iskutu bat. Nian jaio nintzen. Han jaio balin bazea hori da zure mundua, ez? Ioar basoa adierazi, badala baso berezi bat, bereziki importantea dela, gure agintarientzat baso hori berreskuratzea aktiboki, eta baita ere babestea. Hortik tira bardeu, ez paradisiakoa gehiago. Ni Jose Miguel naiz, Ugartemendia Olazabal jaio nintzen Goikorrotan. Amali eta Kaion semia. Eta bizitu nintzen 14 urte bitarte. Gu jaio ginen denok, hemengo aldi hontan. Errota zegoen tokian, jaio ginen denak itxian, horko gelan, atxa eta ama gelan. Gero hiruan aia pasa ziren gela honetara, nik hor zeitu nun. Ia 4 urte, nik uste dut 4 urte genituela pasa ginen beste etxe honetara. Bea Sorzabal naiz, Baiestanean jaioa, eta nire gurasoak, nire aita jaioa da baita ere Baiestanean, eta nire aitona ere bai. Bale, Jose Julián, aurkeztu zaitez, aurkeztu zure burua. Pixkate nor zara, pixkate aurkeztu zure burua. Ne aurkepena, ze aurkepen egin nahi du. Jose Julián izela, eta urte Mordoskan jaioa, Erdikorrotan jaioa. Erdikorrotan jaioa eta 27 urte artean bizitua. Eta 27 urteetan, handik aldean, eta hona etorri, eta gehozte urtiek hemen. Bai, etortzen zen auzoko baselitarrak hartua trituratzera pentsu itegoz. Lehentzien bi errota bat irine itego eta gero pentsua baitare. Eta irine itegua jau medadie geho eta gehiago nola zen, uraintzen ja blokeatu. Eta pentsua guan ginen bitarte nik amaidurten itun bitartero 71 bitartero martxatzen. Errota pentsuena. Guk etxean jaten genuen asko taloa, eta orduan behar genuen irina. Irina ekartzeko ematen genuen artoa etxekoa, eta orduan ematen nuen astotxo bagen naukan, eta astoakin juten ginen Erdikorrotara, eta han egiten zen truke. Guk ematen genuen artoa, eta bueltan ekartzen genuen irina. Betiro irina gutxi osagon, klaro, ala behar zuen izan. Artoa gehiago eman bar zenun, irina gutxi ekarri. Artuare ez da dena berdin izaten. Artuare, bazenen arto gorri bat zen gorra. Eta are egin zuen irina bat izan xakarrua. Eta beste arto horiska zena hemengua, are berez irin gozo-gozoa. Eta gero, guet denbuan, anginen denbuan, azizten arto amerikanu hori. Deusto balioz duen hori. Azala beste ez bai dorre, ez bai irinik, horrek azala utza bai dorre. Eta hori deusto bestean hartua. Txarra. Pentsukin beti izaten zen katazka, porque ekartzen zuen igual 50 kilo harto, eta gero, botzen zuen 50 kiloak, eta gero atetzen zien igual 57, 56, eta egiten zuen, hautzak eta zera jan egiten zuen. Eta zenbaitan galdetzen zuen, geldiri bertan, ara bota zakua. Bota den ustu, eta baskulara bota, eta 3 kilo gutxi jo, betiro.
Egun batian gogoratzen naiz, ze gaizki pasa nuen. Jukin nintzen astoakin eta euri asko egina zan, eta bidea zagon dena loiakin, eta klaro, astoa hankak sartzen txizkaion, eta gero ezin zan mugitu. Eta klaro, nik nituen, ez dakit, naiz gogoratzen, baina agian 8-10 urte bat edo horrela. Eta orain zer egingo de. Bueno, utzi nuen zagon bizala astoa, eta junitzen erdikorrotara. Tan, etorri ziren laguntzera, aterazidaten astoa, eta bueno. Orain bakotzak bere bizia egiten du eta beretaz begiratzen du. Orduan zan, niretzako giroa askoz ere humanogoa eta politagoa. Taluak eta ere gozaltzeko eta egiten genituen hor, errota martxan zegoen bitartean, jende etortzen ziren, baserrikoak eta horrela hartuakin, astuakin ere etortzen ziren. Eta gero gozaltzeko taluak ere gogoratzen, ez nik orduan nahi ez. Orduan, beti talua. Nik gutxita jaten ni talu nio hilena jogo. Talua jaten da orain ere tradizio maura jatzen dute talu nio nik hilena jogo. Hartu egin irinain, eta irinakin talua. Eta talura jan, eta talua ona, oso ona. Ez besteik. Goikorrota berez, momentu honetan daukagun datuen arabera, 15. menden martxan dagoela, 15. mende bukaeran. Horrek esan nahi du, bere atzetikan, ia 600 urteko historia dago. 15. mendetik, 1965 inguru arte, martxan egon du da. Izen ezberdinekin ezautzen zen tokia, Goikorrota, Sarastar, Molino de Suso, Garaiko Errota. Amabosgarren mende bukaera hortan bultzatzen dutenek bi Hondarribitarra dira, Núñez de Palencia zendia eta Arano zendia, bin arten eraikitzen dute, beraiek inbertsio handi bat egiten dute, hor presa sortu inberko da, kanala egin beharko da, aldaporoa, urdepositoa, errota bera egin beharko da, eta gero mantenua. Betidanik urarekin lotuta egon du da, eremu hori. Goikorrotak zeharkatzen duen erreka, ez? Mastia erreka eta bere ardatza esango nuke, ez? Beak da protagonista, Goikorrotan. Zalantzerik gabe, gainea, eremuaren erditik pasatzen da, goitik bera, eta gainea errekak pasatzen ditu transizio eremu desberdinak, ez? Hasieran pasatzen da nahiko irekia den eremu batetik, gero topatzen du porlana edo, ez? Ekin egindako antepara edo presatxoa, gero dator eraikina, Goikorrota, eta gero berriro bilakatzen da baso batean, ibar basoa. Bueno, a mí en Goikorrota lo que me llama la atención es la antepara que tiene. La antepara, que es ese depósito donde se almacena el agua, ¿no? Es una antepara de planta trapezoidal y es inmenso en proporción a lo que es el edificio y el molino. Pero claro, tenemos que pensar que alimentaba agua a 3 molinos, a Goikorrota, Erdikorrota y Bekorrota, ¿no? Entonces, sobre todo, cuando almacenaba el agua y se abría la antepuerta, tenía una caída, me parece que casi 8 metros, con lo cual aquello caía a una velocidad inmensa, ¿no? Hay que pensar que Goikorrota, digamos que era una zona de abastecimiento de agua potable que suministraba el agua no solamente a Hondarribia, sino también a Irún, como está en la actualidad. Pues ese agua tiene, en su mayoría, procede de emanaciones de manantiales de la ladera sur de Jaizkibel, con lo cual es un agua que conserva sus características a lo largo del año y ha representado el abastecimiento, una parte fundamental del abastecimiento a Hondarribia hasta principios de los 90.
en el que prácticamente ella sola abastecía el 45% del agua de consumo que se distribuía. Como al ser un agua procedente en su mayoría de emanaciones del propio monte, de manantiales, pues es un agua que ya sale filtrada a través del monte, entonces pues, siempre es un agua cristalina, vamos. Bueno, uraren soinua zan han bertan, porque han pasatzen zen irrioa nahiko potoloa, irrioa majoa zan. Eta gainera pasatzen zen baserra azpitik eta beste zera bat, bitatik ateratzen zen ura, eta orduan egiten zuen soinu bat oso polita, niretzako zen zoragarria. Bai, oso garbila. Garbila. Han bertan jaiotzen zen, manantiala bertan zen. Orduan orain bino nila eudin gehiago egiten zuen. Neguan, kriston eudin egin zuen, eta alupeko guala den horra eratortzen bai da. Eta ja gainez egitera presa. Eta ireki bino lehen estanka, gainez joan bino lehen imatzen una bizatu erdiko rotu guri, berak ere irekitzeko bestela gainez joango zion bere presa. Atia joaten zen baserrira eta natia joro zebat jentako izuko labak igual, eta irekiak dutela eta zea, venga. Haik, beste guzi egiten dugu bezala, gaien etortzen zutenean, nunbait irekin behar. Irekin behar, eudek etxira ura ezartzeko tanta irekin behar, eta haik irekitzen zutenean, eta gero aparte beste errekatetik sartzen den ura sartzen da, gu etxien gainez, presa. Eian barrena ura, hasien da kanpo ateratzen, eta bi aldiz negazte batzen, pasartikan, hasien da kanpo ateratzen da ditu bat. Orduan, ibili hartzena beti, estanka deitzen diguna, zierreat egiten dena, ura ezin irekik, eta konmeita katazk, gabazta, txarra. Kuriosoa dauka Goikorrotak, errota bera elikatzeko sortu dan presa edo antaparak aldi berian sortu dituela bestelako habitat batzuk. Ze gertatzen da eremu horietan, sedimentua pilatzen da, baina pilatzen da hormigoizko, tope baten gainean. Eta igual sedimentu horrek ez dauka oraindikan sakonera handiegia zuaitzak azteko, bai orde igual zuaiskak, edo landareak dianak tamaina ertaina edo altukoak. Eta horiek osatzen dituzte oso habitat bereziak. Elofito handi, elofito ertainen ezegunak deritzenak, izen berezia dire, eta baita ere sahastiak. Eta naiz da horiek Europar Batasunak ez babestu, legalki, esan daiteke horietako batzuk badaudela lurralde mailan babestuta edo egon barko luketela. Eta gainera, gure sorpresarako topatu genuen landare espezie bat oso urria dena. Esan daiteke Gipuzkoan bakarrikan Orion ezagutzen dela eta baita ere Hondarribian ezagutzen zen, Jaizkibel mendian ezagutzen zen, baina duela 80 urte jasotako zita batekin. Orduan, 80 urte ez zela berriro topatu. Eta topatu da Goikorrotan. Da txikitxoa, ez du altura asko hartzen, eta errestaria da, alfombra moduko bat sortzen du. Antzinean, errotak toki sozial bat bezala ulertu inbarko dugu baita ere. Ze azken finean, inguruko baserri guztiak bertatik pasain barko zean, txutxumurrutxutan ibiltzen zean, bertan zenbait negoziok egingo zuten baita ere, herriko bizitza hor mugitzen zen, ez herriko plazan. Historia ofiziala ez den toki hoietako bada errotak. Eta kasu honetan, Goiko errota, olako zen, zezan, Hondarribiko errota nagusina. También han sido un lugar comunitario, es decir, cuando los molinos tenían que hacer a veces labores de mantenimiento o reparación o limpieza, muchas veces se avisaba a muchos vecinos, a muchos caseros del entorno para que pudieran ayudar y se hacía en comunidad, ¿no? Amakinat auzolan, auzolana kristona, eta hemen haitu ginen zubillo karretilekin lanian haitu ginenetan, baserritartan gaztiena ni horretu ginean, eta
bizirik gelditzen dena ni. Beste nio denak hilek. Horraitu ginenak. Karretilka, Tireko, jolas. Goikorrotatik honea jetxi ginenean, denak onerako. Nik esango nuke baietz, esatizu eta atiantzat, anaientzat arrantzalia zirelako, eta ni, edade horrekin, baina, es como que se me abriera el mundo bezala pixkat, horrela sentitzen uni behintzat. Baserriko bizia, gustatu egin behar da, gustatu egin behar da, baina oso polita zen, pena da galtzia. Baina, hainbeste gauz galtzen dire. Hainbeste gauz. Guk handi gatenien, ja errota guria akau galditzen, erdiko errota. Pens baserria behala erori. Ematen dizu, pena ematen dizu? Ez, posa. Ondila. Ni anzeituan nuen, errekatarte hartan, urrizkin hartan, ondika anibileko, arrastaka anibileko nuen, eta handi galdein nuluko, nik askotu zato, eskerrek norbateri, handi galdein nuen neuna. Eskerrik asko, bai. Errekastortua bizitzeko ez da, leku harrura, leku harra, dena erreka, dena dekeristu eta laneko eta bazerritx alderra beza. Ni posa. Aldeintuko egun handiat bezala, netzat. Karo, fotografia mai polita da. Nian emak eduzunien boze hilabete eta sasilla eta automedadi eta zera. Digo, doan zein behar dut. Ospa. Neo berdik. Bueno, la transformación socioeconómica donde vive desde hace 100 años aproximadamente, pues causa un profundo cambio en los molinos y en concreto en Goikorrota, ¿no? Que pasa de ser un elemento clave de la economía local a ser un testimonio del pasado, ¿no? Poliki, pues bai Hondarribi eta bai hiri askotan, pues nola esaten da una especie en extinción bihurtu dira. Orduan, errotake bai bere funtza originala poliki juntzian galtzen. Industrializazioarekin ezin zuten kompetitu industria handi batekin. La industrialización trae en primer lugar el éxodo rural. La gente se empieza a ir del campo a las ciudades para trabajar en las fábricas más cerca de las ciudades. Se cambian los hábitos, se cambian las formas de producir, se cambia el tipo de consumo. Con lo cual los molinos entran en declive, esto unido también a que se empieza a vivir más en las grandes ciudades, pues los molinos dejan de tener su función y muchos de ellos se abandonan, se quedan en estado ruinoso, otros se han conseguido mantener como el nuestro y otros han sido transformados pues en viviendas o en sitios recreativos, ¿no? Industrializazio hortan 19. mende bukaeran, 20. mende hasieran balio izaten zuten baita ere energia elektrikoa sortzeko. Hor zentral txiki bat, turbina bat egoten zian, eta bere etxerako eta bere auzoko zenbait baserritako oso errunta da baita ere, beraiek bai sortzea eta hor aintzindarik izan du dia baita ere. Eta errota horiek orain momentu honetan ez dute funtziorik goizteko. Bai, memoria gordetzeko, gure arbasoak nola funtzionatzen zuten, nola bizitzen zian, eta zein zan beraien erlazioa inguruarekin. Goikorrotan ondare kulturala, garrantzitsua da, baina naturala baita ere. Eta horregatikan iruditzen zaigu izan behar duen kudeaketa integrala izan behar dela. Bi arlo horiek bateratzen dituena, ez?
kultura babestea, baina baita ere aldela natura babestea, eta biak egin daitezkela uste dugu. Eske, han dago bizia, porque ura dago bizirik, ez? Eta horregatik, eske hori ezin da utzi, ezin da galdu. Distantzitik begiratuta, esatezu, bueno, oinolaro ala, da, como babestu behar dugu, ez? Babestu behar dugu. Bueno, Goicoberta yo creo que es un elemento patrimonial de primer orden con muchos valores paisajísticos, etnográficos, culturales, hidráulicos, arquitectónicos. Es un ejemplo de una arquitectura preindustrial, un motor económico desde el siglo XVI en la ciudad y sobre todo un ejemplo de cohesión social, de trabajo comunitario, de transmisión generacional y sobre todo de un uso sostenible del medio en el que se encuentra. Yo creo que es un buen ejemplo para que lo podamos divulgar, proteger, conservar y darlo a conocer. Ni jaiotako toki bat horrela bukatzia, hori kristona da. Bueno,